Kabitik plazara. Astero bezala hemen Txolar Irratian, Kabitik plazara saio abiatuko dugu, eta asteartetan badakizu gonbidatu berezi bat izaten dugula, Euskal Herria Sozialistako kide Ibon Artola. Arratsaldeon, Ibon. Arratsaldeon. Zer moduz, ondo? Ondo bai. Bueno, gaur otsailean zehar izan ziren mobilizazioei begiratureko genieke, Valentziako Luis Vives izeneko institutuko ikasleek egindako protestak direla eta hortxe represio uholde bat ere izan zen, Valentzia inguru horretan, borroka hori ere zabaldu zen, eta pixka bat gertakizunak noiz eta nola abiatu ziren ere aipatuko dugu aurrena, ezta? Bai, otsailean 15 hezkuntzako murrizketan kontra Luis Vives institutuko ikaslek ikastetxe aurreko bidea moztea zuen helburu, 10 minutuz, astek zamazkien hori egiten, beste ikastetxe askotan bezala. Orduan, mugimendua puskatzeko helburukin, polizian errepresio gogorra emantzan, ez? Askok ikusiko genitun, irudiaik, ez? Nola ibilizituzten, 14-15 urteko ikaslek golpeka, ez? Urrungo eunen, sindikat de estudiantz ikasle erakundek greba deituta zeuken, greba hua arrakastatxoa izan zen, 20.000 ikasleko manifestazioa intzan, Valentziko kaletan. Otsailean 16-tik 20 errepresioa handitu intzan, eta bai errepresio horrek, eta bai polizia burun adierazpenek, ez, esate zutenak ikasleek autolesionatu intziala, edo erori intzialako zeuduela zaurituta eta horrek intzuna izan zen, herritarren haserrea, hondik eta gehiago, handitu, ez, eta otsailean 21 15.000 personako manifestazio bat egon zen, gobernuko ordezkarian eta polizia buruan dimisioa eskatzeko, ez, polizia buru hoi, gotuko zate igual, asko, nola esantzun, etxaia ikaslek ziala eta ezintzula orduan informazioa eman, ez? Polizia buru horren dimisioa eskatu zen baitare, manifestazio hortan, ez? Urrengo egunetan esan dezagun errepresioa kaso gutxitu egin zela, eta gero baita ere, bazuk aipatu dezun bezala, olako intoxikazio kanpaina eta abiatu zutela, ez da, kriminalizatu egin zela ikasle mugimendu hori, eta ezakit izan zen mugimendu horrek ere izan zuen segida, ez da? Bai, otsailean 20-tik aurrea, mobilizazio eta indartxoien aurren errepresioa gutxitu intzan, naiz eta segin zun, ez? Pepek naizuna zan ikasle kriminalizatu eta beraien borroka isolatu, ez? Beraien ez duten azan ikaslek babes soziala galtzea, modu hortan ikasle horien borroka hobeto garaitzeko, ez? Baino gaizki atazitzaien jokaldioa, ez? Ikasleek neurri handi baten aurrea egiten aizian eta garaipena lortzen aizian, ez? Gakoa izan zan dudik gabe ikasleen borroka borondatea, ez? Oso puntu importantea, baina beste izan zen, borroka zabaltzea, ez? Hezkuntzako eta beste sektoretako langile eta zabaldu zen, eta ikasleen mugimenduan eta langile mugimenduan fusio bat eman zen, eta oinarrizkoa izan zen, ez? Gero otsailean 23 2.000 personako konzentrazio bat egon zen, hezkuntzan kontseilerin aurren, konzentrazioa batzar bihurtu zen, eta hasi zian dimisiok eskatzen, ez? Bai gobernuan ordezkariana, bai polizia buruna, eta aldi beren manifestarin kargun erretiratzea ere eskatzen hasi zian, ez? Eta batzar hartan bertan deitu zen otsailean 25ko mobilizazio orokor bat, ez? Mobilizazio orokorrua bihurtu zen manifestazio historiko baten, Irakeko gerran kontrakotik izan zen haundina, eta adibidez, Valentzin 350.000 persona bildu zian, ez? Eta Alicanten eta Castellonen 10.000 persona, ez? Orduan, manifestazio historikoa izan zen, eta ikasle mugimenduk eta langile mugimenduk erakutsi zuen zertako gai dian, ez da? Milaka gazteren borroka hori eredugarria ere suertatu zen beste hainbat eragilentzako esan dezagun, ez da? Bai, ez bakarrikan Valentziko komunidaden, baizik eta estatu mailan eta Euskal Herritik bai, ni ustez, borroka hua eredugarri bihurtzen izala, ez? Eta dudik gabe, horrek asko bildurtuzun, Pepen gobernua, bai Valentzikoa eta baita ere estatu mailakoa, ez? Eta mugimendu harrek lortutako babesa ikusi izan, estatuko instituto askotan milaka gaztek parte hartu zutenen sindikatu de estudiantesek deitutako mobilizazio batea, ez? Otsailean 29, ez? Ikasle Valentziarrei elkartasuna adierazteko mobilizazioa deitu zituen, sindikatu de estudiantesek estatu guztin zehar, eta jarraipen oso garrantzitsua izan zuen, ez? Valentzi bertan beste behin 60.000 gazte ateazian bakaleak, greba orokorra egon zan, egun hortan, hezkuntzan,
Bartzelonan, bai, greba orokorra ontzan hezkuntzan eta beste 60.000 pertsona inguru ateazian bakalea. Madrilen beste 10.000 pertsona, Oviedon, Gijonen, Sevillan, Malagan, Guadalajaran, Galizien adibidez, Bigon, Ferrolen eta Koroñan eontzian mobilizazioak. Euskal Herrin Gasteizen mobilizazio bat eontzan, eta holaxe, 100 herri txikitan eontzian mobilizazioak, ez? Bai midek moztuz, bai plaza eta klale garrantzitsuna hartuz, ez? Hor ikusi izan, nola elkartasuna asko zabaldu zen, eta ikasle valentziarrean borroka, dudik gabe, eredugarri bihurtu zen, egun gutxitan, ez? Abia puntua beraz, kontu guztionek Valentziari izan zuen, eta Valentzia lurralde berezi hori ez da, hor askotan proiektu faraonikoak eta ikusi ditugulako, eta ikusi digulako nola diru publiko esku pribatuetan geratu dan baita ere ez da azkenek urte hauetan. Bai, esan ez du bezala urte askotan eskubik inditu nahi ditu guztik, ez? Komunidade hortan, esan ez duna, proiektu faraonikok, ez? Terra mitika eta beste hainbat gauza, formula bata, holako gauza pil bat ez da, azkenen, esan ez duna, zuk ez ondo, helburua, diru publikoa esku pribatuta pasatzea, ez? Eta gero, bitarten, zerbitzu publikoak izurratzen jundia maila oso larri ditaino, ezta? Hezkuntza publikoa etengabe junda ondatzen, hor ikustea bizkate zeidan gertatzen, ez? Modu konkortu baten, 100 barrakoietan aidea ikasten milaka eta milaka ikasle masifikazio daude, baliabideen gabezia ikaragarria dago, hain da egoera larria hezkuntzan, institutu askotan, argi mozketak emate diala, berogailu falta daula, FP-ko praktikak ezabatu india, tiza eta inprimagailun tinta bezalako oinarrizko materialen falta daula, bajan dauden irakaslek kaso askotan ez du ordezkapenik izaten, egoera ikustea oso txarra dala, ez? Gaina urtarrilen PPek dekretu bat onartu zuen egoera hondik eta gehiago okartzeko, eta ez hezkuntza makarrikan, bezik eta osasunen bai. Baina hezkuntzan adibidez dekretu horrekin indutena da, aldi baterako irakasleen soldatak 123 jetxi, gaina hemendikan aurrea aldi baterako langilek, irakaslek, opor garaietan kalea botako dituzte, oporrak ezpatu beharrik izateko, aldi baterako milaka irakasle kalea botadia, eta bitarten lanen gehatu dia nahi, eguneko lanaldia luzatu indie, eta esanetena, hezkuntza makarrikan ez, osasunen bai eraso gorrak ondia, haidia hainbat eta hainbat lekutan zentrok izten, ospitaletan oiak izten, larrialditako ordutegik murriztu indituzte, eta ja hasiare bai, pixkanaga, ez, kopagoa sartzeko helburu hortan, osasun txartela kobratzen hasi dira, ez, horren pixkat ikustea hemen, zegoera daun, eta eskubia zeidan iten, Valentzin, ez da, eta bitarten, kamps bezalako politiko ustelak, libre dabiltza kalen, lasai harren, ez da. Valentzian eta ikasle mugimenduak egin ditu mobilizazio guzti hauetatik ezakitzen olako irakaspen atera ditzak egun? Esperintzi hau zertarako izan liteke baliagarria? Dudik gabe ikasgai oso importantek daude ateatzea, ez? Aurrenetakoa da, borrokakin posible dela eraso gehatzea, ez? Valentziko borrokan aurreneko garaipena, hoi izan zen, ez? Errepresioa gehatzea, garbi dago, eskubia berste behin bere aukeran zaien goala, ez? Bere indarrak erabiltzeko, baita ere indar polizialak erabiltzeko, baino borroka eskarra lortu zen errepresioa atzea botatzea, ze, Pepek ikusi zuen, zenbat eta gehiago erabili indar polizialak, orduan eta indartxugoa zala ikasle mugimendu eta langile mugimendua, ez? Dudik gabe beste ikasgai importanteteko da, gazteria antolatu eta mobilizatuk zenbatainoko indarra daukan. Hor, kriston potentziala dago, eta beste behin erakutsia Euskal Herrina askotan ikusi duen bezala, eta kasu honetan, ikasle valentziarrek, dudik gabe, ikasgai importantea eman du, ezta. Eta dudik gabe bestea da, borroka zabaltzea oinarrizko estrategia dala, ez? Ikasle valentziarrek jakin due, eta lortu zuen langileen eta bere seniden babesa irabazten, eta hori dutik gabe, lehen esaten bezala, oinarrizkoa izan da, aurreiteko eskubian, erasoa, ez? Eta, bukatzeko ikasgai bezala, ikasle valentziarrak, gai izan balin badia, Pepen gobernua egoera oso zailen jartzeko, pentsatzea da, ze lortu daiteken langile klasea antolatu eta mobilizatuekin. Ez bakarrekin Valentzin, baizik eta Euskal Herrin, Estatu mailan, Europa mailan eta mundu mailan, ez? Eta pixkat honekin lotuta, martxoan 29ko greba orokorra hor daukeu, ez? Eta hor, existitu barra dago, ez? Hemen oinarrizkoa dela, gazte eta langile mugimendu
antolatua, ez, hori izango alako modu bakarra erasokatzea botatzeko, ez da, hola beste bideik, borrokakin bakarrik handala posible, eta konfiantza oso eduki behar deula gazterian eta langile klasean borroka gaitasunen, ez, eta, bueno, hor, adibide bat, on bat, Valentzin gertautakoa, ez. Gaizkirutzez bale mazaizu martxoren 29ko greba orokorra aipatu duzu, kantu bat entzungo dugu orain, da gero bueltan izango gara hainbat deialdi eta kontu ere gogoratzeko justu greba orokorrari lotuta. Lurra jota, oe gainean hautsita, negar ta negar. Gogoratu, okerrago egon zaitezkela bihar. Beraz, ez ezik, gogorreutsi behar da beti. Oio, ez ezik, gogorreutsi behar da beti. Nora eza, biderik ez galduta, zeuretik kanpora. Tunel beltza, zeharkatu eta argia agertuko da. Beraz, ez ezik, gogorreutsi behar da beti. Oio, ez ezik, gogorreutsi behar da beti. Altxa zaitez, nostalgiak errez. Altxa zaitez, den aldatu baiet. Behin lortuta, zaren azalaitu. Hiltzeko gai, ez dena gogortu egiten zaitu. Oio, ez ezik, gogorreutsi behar da beti. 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 Kabitik plazara saioan jarraitzen dugu hemen Txolarreratian, gurekin batera dugu gainera Euskal Herria Sozialistako kide Ibon Artola, eta esan bezala martxoaren 29ko greba orokorrari begira, deialdiak iristen ari zaizkigu pixkanaka gure redakziora baita ere, gogoan hartu nahiko genuke, bihar eta Anoetako udaletxean 7:00 aurrera labek antolatutako hitzaldi izango dela, eta aurrera begirare mobilizazio gehiago izango dira, aipatuko dugun bezala. Hala ere, Ibon, Euskal Herria Sozialistatik ere greba honi begira lanketa bat ingo ezu eta deialdi batzuk ere egin dauzkazu, ezta? Bai, bilera irikik deitu ditu, ez hainbat lekutan, Gipuzkoan batzu hasi ginen, Donostin genuen, Donostiko Unibertsitatean, eta aste honetan ostegunen Ordizin izango gea, ez, bertako gaztetxen, eta Tolosan izango gea ostiral honetan, ez, eta bueno, Tolosaldeko herritarrei langile gaztei deiten dio bertan parte hartzeko, gomidatuta daudela, ez, Saiterritan, Aldezarreko Engel Sateneon izango da bilera ireki hori, ez, eta gero datorren hasten, Gipuzkoan Bergaran bai ingo dugu bilera irekea, datorren ostegunen bertako kulturretxen, eta gero ere bai Bilbon Gasteizen eta Iruñan bai deituta dauzkau bilera irekik, ez, informazioa nahi dunak euskalherriasozialista.neten sartuta bilatu dezak, ez, hortaz aparte ere bai datorren hasten beste bi hitzaldi publikore emango diteu, bat Zornotzan, aste arten, martxoan 20, oker espan nao, eta martxoan
23, bai, ostirala da, sopelan bai, emango dugu beste itzaldi bat, ez? Ordu bueno, gu lanketa hortan aigea, eta laizzer gure esku horri kartelak jartzen hasiko gea greba horroko horrei babesa emateko, ez? Eta bilera iriki hori esan bezala hemen Tolosan ere egingo duzue, hori zeunetan esan duzu? Ostiral hontan, atxaldeko 6 herritan Aldezarreko engel satenean. Herritarrei ere gonbidapena luzatuko digu, bertara joan daitezen eta euren iritziak ere eman ditzaten eta denak ongi etorriak izango dira noski, ez? Bai. Bide batez esan dezagun baita ere, gaur goizean bertan, LAB sindikatuaren egoitzan Tolosan ere agerraldia egin dutela, eta martxoaren 29ko greba orokorraren inguruko irakurketa luzea plazaratu dutela, beraz entzun dezagun bertan egin duten irakurketa hori, Olatz Zamiano, LAB sindikatuko kidaren ahotsean. Inposaketaren aurrean burujabetza, Euskal Herriak lan erreformari ez. 2008an krisia lertu zenetik, hainbat erreforma jasan behar izan ditugu Euskal langileok. 2010ko ekainean lan erreforma ikaragarri bati egin behar izan genion aurre. 2011ko urtarrilean Komisiones eta UGT sindikatuen akordioarekin pentsioen erreforma sakona. 2011ko ekainean negoziazio kolektiboaren erreforma beldurgarria. 2011ko abuztuan beste lan erreforma bat. Erreforma hauek guztien ondorioz, langileok gure gero eta eskubide gutxiago ditugu. Pentsio duin bat izateko eskubidea erabat murriztu digute. Negoziazio kolektibo bidez gure lan baldintzak erregulatzeko zailtasunak jarri dizkigute. Erreforma hauek guztiak enplegua sortzeko eta krisitikan era duin batean ateratzeko balio behar omen zuten. Ondorioa ordea, oso bestelakoa izan da, langabezi tasa izugarriak, gero eta enpresa gehiago itxiak, lan baldintza prekarizatuta. Erreforma hauen ondoren, Madrilen dekretuz onartu den lan erreforma Euskal langilearen kontrako erasolatza dugu, eta ondorio, benetan larriak ekarriko dizkigu langile klase osoari. Landunei, kontratazio berriei ez ezik, jadanik lanean daudenei ere eragiteko mekanismoak ezartzen dituelako. Eta langabetuei erreformak ez dutelako enplegurik sortuko, suntsitu baino. Eta merkatura sartuta ere enpleguak ez duelako bizi baldintza duinak ziurtatuko. Krisialdia ez da erreformaren arrazoia, aitzakia baizik. Patronalak botereia mugarik gabe handitzeko aitzakia. Aitzitik, erreforma honek patronalari bere betiko eskakizuna oparitzen dio, bere boterea handitzeko, kalerateko, soldata jeisteko eta hitzarmen kolektiboak ez betetzeko. Gainera, erreforma multilazional eta katea handientzat dago pentsaturik. Enpresa handi hauek lehiakorrak izan daitezen. Horretarako, beraien produktuen prezioak jaitsi behar dituzte eta honek denda eta enpresa txikietan zenbateko kaltea egiten duen badakigu. Gainera, hartzen ari diren bestelako neurri guztien, ondorioz, herritarren pobretze orokorra bilatzen eta lortzen ari dira. Dendetan eta tabernetan seguru nabaritu dituzuela ondorio hauek salmentetan. Gero eta jende gutxiago, gero eta gastu txikiagoa. Hau ez da denboran aldatuko. Konpetentzia eta merkatu aske indartsuenaren legea besterik ez dira. Lan erreformak gure lan harremanak desarautzen ditu erabat, gure eskubideak defendatzeko hain garrantzitsua den negoziazio kolektiboaren tresna lapurtzen digute. Orain arte, berme gisa aurkezten ziguten estatua desagertzen da lan harremanetatik. Orain arte erabaki guztiak ezkutuan hartu dituzten enpresari handi eta banketxeei agerian emanez eskumen guztiei. Madriletik inposatu dizkigute neurri hauek EAJ lagun zutela. Bere abstentzioarekin ahalbideratu baitira erreforma gehienak. Gure eskualdean ere pairatu ditugu EAJak hartutako erabakiak. Hemen lur industrialak suntsitu eta berkalifikazioarekin etxebizitzak sortu dituzte 100 langile kalean utzirik. Adibidez, Gorostidi 169 langile kalera, Tolosana paper fabrika 62 langile kalera, Amarotz paper fabrika 100 langile kalera, Salvadora paper fabrika 156 langile kalera eta abar. Berriro ere, langileen ilusioarekin, diruarekin eta lan baldintzekin jokatuz, gutxi batzuen poltsikoak betetzen dira, EAJaren oniritziarekin.
Lanpostuak bermatzeko eginiko trinkimailu politikoak 100 langabetu gehiago utzi ditu eskualdean. Martxoaren 30ean beste eraso bortitz bat jasango dugula gogora ekarri nahi dugu. Aurrekontu orokorrak onartu eta zerbitzu publikoak murriztuko dizkigute. Langileon eraso larri hori gogor erantzun beharrean gaude. Horrez gain, administrazioak bultzatutako makroproiektu eta espekulazioaren ondorioz, lehen sektorea ere krisian dago. Beraien lan iturri eta landagune asko suntitzen ari dira makroproiektu hauei tokia egiteko, HT-aren kasu. Gure baserritarren produktuen prezioak lurretik, produktu transgenikoak gure saskietan sartzen, landaguneak ustutzen. Gainera, proiektu suntsitzaile hauek lan prekarioa soilik sortzen dute eta istripu eta heriotz gehiegi sortu dute dagoeneko. Gogoratu, HT-ko aldaba txikiko istripua. Diru publikoa erabiliz bere poltsikoak bete dituzte herritarron aurka doazen proiektu antisozial hauek bultzatuz. Erreformak lan harremanetarako euskal esparrua eratzea eta erabakitzea beharrezkoa dela erakusten digu. Eskubide sozial eta laboralak benetan aitortzea eta errespetatzea nahi badugu, erabakiak hemen hartzea da guk erabakietan parte hartzeko modu bakarra. Erabakiak gure indarrarekin eta borrokarekin baldintzatzeko bide bakarra. Eredu sozial berri bat behar dugu, eta ez da langileok behar duguna izango ez bada Euskal Herrian erabakitzen eta ez bada langilearen benetako parte hartzarekin erabakitzen. Euskal Herriak burujabe izan behar du eta herritarron esku utzi behar ditu eredu ekonomiko eta sozialaren erabaki nagusiak. Burujabetza ekonomiko eta politikoa behar dugu. Hori guztiagatik erreforma honen aurka egingo dugu enpresariei eman dieten boterea langileon antolakuntzarekin eta borrokarekin aurre eginez. Langileon batasuna bultzatuz eta borrokak suspertuz. Eraso handi honi aurre egin eta gure aldarrikapenez beteko ditugu langile eta lantegi eta kaleak. Bide horretan, martxoak 17an gizakateak esanaia berezia hartzen du. Martxoak 17an Tolosaldea mobilizatuko dugu. Erreformari ez, esan eta gure alternatiba propioa aldarrikatuz. Eskualdeko langileri guztiari, gazte, emakume, etorkin guztiei, martxoaren 17ko gizakatearekin bat egiteko deialdia luzatzen diegu, 12 trianguloan. Eta gogoratu, martxoak 29an burutuko den greba orokorrean Euskal Herri guztia kalera irteteko deialdia luzatuko dugul. Egunean burutuko diren mobilizazioetan parte hartuz. Entzun dugun bezala, datorren larun batean egin dute deia, triangulotik abiatuko da gizakate hori, eguerdiko 12etan bertara joateko deia luzatu dute hain zuzen ere, herritar guztiei luzatu diete, langile guztiei, eta hainbat eragilek ere bat egin dute noski ekimen honekin, besteak beste, bilgune feministak, edota herri gazteriak ere parte hartuko du esan bezala gizakate horretan, eta horixe da, greba orokorrari begira Ibon, deitu duten ekimenetako bat, ezta? Dudik gabe positiboa, ez? Martxoan 29ko greba orokorra indartzean biden, martxoan 17an, ez? Mobilizazio bat antolatzea pixkat, eskualde honetan gatazkan dauden fabrika horiei babesa emateko, ez? Eta kaleratzen eta lan baldintzen alde borroka bultzatzeko, ez? Gu beti pentsatu izan dugu ere bai, beharrezkoa dela eskualde mailan, herrialde mailan, Euskal Herri mailan, elkartzea dudik gabe gatazkan dauden fabriketako borrokak hori dela oinarrizkoa, ez? Eta ez da hasiera ona da, eta dudik gabe gure ustez jarraipen eduki behar du, ez? Egun bateko mobilizazio ez da noski nahiko izango, eta jarraipen eduki behar du, mobilizazio horrek guztu duduna da, beharrezkoa dela fabrika joen arteko borroka koordinazio bat antolatzea eta borroka plan bat antolatzea bertako lanpostuk eta lan baldintzak defenditzeko. Azken finean langile klasean indarrak elkartuta dalako posible erasoi aurre baitea. Positiboa de bai da dudik gabe PNV egiten dien kritika, ez? Nahiz eta oaina idea
seguramente urrungo urteko hauteskundetan ari dira pentsatzen, eta ez dira lan erreforma babesten ausartu, baina, ja bazekiten aurreratako zala, eta beraien abstentzioekin nahikoa izan da, baina garbi dago, PNV hemengo bankeron eta enpresarion alderdia dala, ez da kasualidadea Confebaskek babesa eman izana, Nuria López de Gereñu, PNV kidea, dana idazkari nagusi, babestu indu lan erreforma, eta naiz da bain PNVek esan igualetzaiela inbeste gustatzen eta abstentzioa eman, garbi dago, beraiek zeinen alde badauden, ezta. Eta beste puntua, beti bezala, klabea dana, bertan esan dute, eredu sozial berri bat behar deula, eta gure ustez behintzat, eredu sozial berri hori ezin da sartu kapitalismoan barrun, beharrezkoa da kapitalismoakin bukatzea, eta kapitalismoakin bukatzeko modu bakarra, ben askotan esan den bezala da, bankuk eta enpresa handi desjabetzea, eta errekurtso guzti hori langile klasean kontrolpen jartzea, guk uste dugu oinarrizkoa dela eta beharrezkoa dela sindikatutako zuzendaritzak eta ezkerreko alderretako zuzendaritzak hori defenditzea. Kapitalismoakin bukatu gabe ez daleko posible izango, ez pobreziakin bukatzea, ez langabeziakin bukatzea eta ez etxebizitzan arazoakin bukatzea, ez. Esan bezala, greba orokorrari babesa eskaini diote hainbat gizarte eragilek eta bide batez ere datorren bateko gizakate horretan parte hartuko dutela aipatu dute esate baterako Tolosaldeko bilgune feministak eta gazte mugimenduak, bilgune feministaren irakurketa egin du Eider Helduaienek eta ez dizen Agirrezarobek irakurri duen zuzen ere, gazte mugimenduak datorren martxoaren 29ko grebaren inguruan egiten duten irakurketa. Une honetan bizi dugun krisi ekonomiko eta soziala eskubideen urraketek, zerbitzu sozialen murrizketek eta privatizazioak ezkutuko lanak zein lan baldintzen prekaritateak ezaugarritzen dute. Guzti honetan emakumeok zeresan handia dugu. Izan ere, gu gara krisiaren aurrean kaltetuenak. Maila politiko, ideologiko eta ekonomikoan jasaten dugun zapalkuntza kapitalista patriarkarrak eskubideak alor guztietan urratuak izatera garamatza. Instituzioetatik hartzen ari diren neurri eta erabaki ekonomikoek funtsean eskubide sozialen urraketa dakarkigute. Lan eta bizi baldintzen prekarizazioa, langabeziaren igoera, ezberdintasun sozialen areagotzea, finean pobrezia. Bete-betean pairatzen ari gara krisiaren ondorioak, baina gobernuek plazaratzen ditugun alternatiba bideragarri eta iraunkorren aurrean ere entzungor egiten jarraitzen dute. Neurri bidegabe hauen guztien eta kapitalismo patriarkarraren ondorioa begibistakoa da. Eskualdeko langabezia tasa handiena emakumeona da. Eta horri, emakumeon zati handi bat tasa horretatik kanpo gelditzen dela gehitu behar diogu, izan ere biztanleria aktibotik at gaude emakumeon kopuru handi bat. Jardunaldi partzialetan lan egiten dugunak ere emakumeak gara gehiengo handiz. Sektore feminizatuetako lan baldintzak areta kaskarragoa dira. Etxeko langileak, garbitzaileak, merkataritza. Eta oraindik eta okerragoak erabat desarauturiko ezkutuko ekonomian lan egiten dugun langileak. Sexu langileak, etxeko langileen zati handi bat, emakume etorkinen kopuru handi bat. Rajoyren lan erreformak egoera honetan sakontza besterik ez du ekarriko. Absentismoagatiko kaleratzeek emakumeoi eragingo digu gehien bat, baita jardunaldi partzialetan aparteko orduak egiteko aukerak ere. Emakumeok gehiengo garen eta desarauturik dauden sektoreak oraindik eta gehiago desarautuko dira gure antolatzeko ahalmena eta indarra mugatuz. Martxoaren 30 ere emakumeok beste eraso larri bat jasango dugu. Estatuko aurrekontu orokorrak onartu eta zerbitzu publikoetan izugarrizko murrizketak egongo dira. Emakumeok gehiengo garen sektorea erasotu eta lan horiek berriz ere emakumeon gain etorriko dira. Ildo horretan larritzat jotzen dugu eta kezkatzen gaitu eskuineko mugimendu kontserbadoraren erasoaldiak, arriskuan eta mehatxupean ikusten ditugularik eskubide asko eta asko. Emakumeok etxera itzultza nahi dute, familia ugariak osatu eta sistemaren mesedetan jendartaren erreprodukzio lanetara dedikatzera kondenatu. Izan ere, etxeko lanak, haurren heziketa, zaintza bezalako lanak, naturalki gureak bailiran saltzen dizkigute diskurtso, mezu eta politika ezberdinen bidez. Hala, krisiaren aitzakiapean, zerbitzu eta eskubide sozialen murrizketekin ideia hau indartu eta indarrez eremu pribatura itzul gaitezen dute helburu. Egoera honen aurrean sistemaren benetako aldaketa bat aldarrikatzen dugu.
Hori eraikitzeko bidean gure protagonismoa, gure beharra, gure aitortza politikoa aldarrekatzen ditugu. Jendarte justuago baterako, eraldaketarako gakoak, emakumeon bizi baldintzak hobetzeko borrokak, emakumeon eskubideen aldeko borrokak eskainiko dizkigu. Bide horretan, eskualdeko emakume guztiei dei egiten diegu, martxoaren 17an burutuko den mobilizazioan eta martxoaren 29ko greba orokorrean aktiboki parte harrezaten. Euskal Herriaren aldaketa ezinbestean feminista izango delako emakumeok kalera. Lan merkatu prekarioan neoliberalismoa inposatu diguten honetan, erreforma berria sokaren azken muturra da. Gazte izate soiagatik eragiten diguten neurriez gain, langileriaren parte izateagatik eragiten digu. Hau da, oraina eta etorkizuna baldintzatzen dizkigu. 11 arrazoi ditugu borrokarako. Formakuntza kontratuak 25 urtera artekoi aplikatzetik, 30 urtera artekoi luzatuko zaizkigulako. 3 urte pasata, enpresak lanpostu zaldatu eta berriz, formakuntza kontratuak inposatu ahal izango dizkigu. Soldata gutxiengoa izango da. 500 eurokoa, 33 urte bete arte. Belaunaldi berriak edozein momentutan kaleratuak izango garelako, naiz indefinituak izan. Enpresak erabakiko duelako gure lan orduak nola antolatu, aparteko orduak egitera behartuko gaituzte. Erreformak ez digulako lanposturik sortuko. Gurasoen egoera aldatzeak gazte askoren egoera aldatuko digulako. Gazte langabetuok zigortzen gaituelako. Tolosan esate baterako, 2012an 249 langabetu daude, 25 urte azpitik Tolosako enplegu bulegoan erroldatuta. Ez dugulako negoziazio kolektiborako eskubiderik izan ere, individualismoa indarrez inposatu nahi digute. Zerbitzu publikoak murriztuko dizkigu, politika bakarra murrizketa bihurtuko delarik. Hori bai, HTA bezalako makroproiektu txikitzaileak indarrez ezarriz jarraituko dute. Instituzioek eredu soziala mantentzeko adina dirurik ez dutela dioten bitartean. Enpresaren nahiaren pean izango den gazteria esklaboa dute helburu. Euskal gazteria ordea ez gaude kateatuta bizitzeko prest. Egin dezagun tira, sokaren muturretik, burujabetza politiko, ekonomiko eta soziala lortu arte. Ekin diezaiogun Euskal Herria langile eta gazteona eraikitzeari. Eraiki dezagun eredu ekonomiko eta sozial berria. Bana ditzagun lana eta aberastasuna eta defenda dezagun sektore publikoa, egunez egun, sektore ezberdinetan. Martxoaren 17an aukera bikaina dugu, gazte emakume, azken batean langileria osoak, gizakatea osatuz, kateak apurtzen hasteko. Inposaketen gainetik Euskal Herria gorria marraztuko dugu. Hoxek beraz gaurkoan bildu nahi izan ditugunak Abiti plazara saio honetan, kontu asko entzun ditugu eta orain azkeneko parte honetan martxoaren 29ko grebaren inguruan arituko gara hizketan eta pentsatzen dugu ja hurrengo astetan eta buru belarri murgildu beharko degula horretan, ez da, Ibon? Bai, hondikan egun batzu falta dira, baino gertu datzen nahi da eta lana enbarko da, greba orokorroi aldan masibona eta eraginkorrena izateko, asko eka jokatzen, bai gaztek eta langile klasea, eta batei guztia, gazte eta langile guztiri parte hartzeko, greba orokorren aldeko komitetan, hitzalditan, mobilizazioetan, eta mobilizazio handi bat antolatzen deun, eta gero jarraipen ematen dion greba horrei, hori izango lako modua, erasoaldi hau atzea gotatzeko, ez. Ederki, horren berri ematen jarraituko dugu hemen Txolarri artean, zuri Ibon Artola eskerrik asko gaurkoan hemen gurekin izateagatik eta aste ona pasa. Zuei, ondo segi, agur.